linea della natura, e vedremo la natura verso la izan ere ez daigura pentsatu kontestu honetan ematen delako kontestu nazional eta burruka kontestu baten edo hizkuntzaren aldeko lar baten ematen delako bertolaritza ere ez denik pote hori, kontinentzio hori. Hora, bertolaritzak, bertolaritzan gaia kontenidua ez dala euskera, eta ez dala euskera gure ateatzea. Bertolaritzak antzatzen duela bizitza. Bertolaritzak antzatzen duela edozer gauza, antzatzen duela dorrebikien erorketa, edo homosexualidadia, edo bertolaritzak antzatzen duela kontenidua aldetik oso aktuala dala. Beste badala, egotia, hizkuntza berreskuratzeko kontestu zabala. Eperan izan bertxu eta ez da izan dertu hizkuntza da, orduan. Horrein, esan horrein etxiko nahi zela bertxu espilatzen. Okay.